zinemaldian ekitaldi nagusia jarraitu nahi? 3, 2, 1, klaketa. Iritsi da dagoeneko zinemaldiaren ekuatorea. Teloi artean batzuetan azkar pasatzen da denbora eta besteetan aldiz astiro, baita euskal zinemaren galan parte hartuko dutenentzat ere. Osea, txikitatik beti urtero gala horretara amakin ikusten eta guainor estrenatzea, ba imaginatu. Zau, ez zer gehiago esan beharrik, ez? Ba hori, bueno, gaina edizio espezial honetan, ez? 70 garren edizioan, nere betik, bueno, nere irian, hemen egin dugun pelikula hemengo jendeekin. 17 dira denera Euskal Herrian ekoitzitako lanak eta sail ofizialean lehiatuko da horietako bat. Mikel Gurrea Donostiararen Zuro filma. Claro. Vamos a probar por aquí a ver. Gainera Euskal Zinemaren Irizar sarietan ere arituko da, Maria Elorzaren A los libros y a las mujeres canto eta Fermin Muguruzaren Blakis Beltza bi Ainhoa filmarekin batera. Film luzez gain, Euskal Herrian egindako film laburrak ikusteko aukera ere izango da jaialdian, esaterako Nesten, zinema ikasleen nazioarteko lehiaketan, euskarazko bi lan lehiatuko dira historian lehendabizikoz. Mikel Elandaren Noizko basoa eta Nagore Murielen Errobi. Pantaila handiak ez ezik, Euskal Zinemagintzak eta Euskarak ere izan dute protagonismoa zinemaldian. Lehen egunean pantailak euskaraz egitasmoak elkarretaratzea egin zuen pantailak euskaraz gure eskubidea lelopean. Mugimenduak nabarmendu zuen sail ofizialean ez dela film bakar bat ere ikusi ahal izan euskaraz edo euskarazko azpiidatziekin. Eta gaur zinemaldiaren ekuatorean gure zinema egitasmoa aurkeztu dute. Euskal Herriko ikusentzunezkoen sektoreko eragileak biltzen dituen plataforma da gure zinema. Sara Kozarrek eta Joseba Usabiagak aurkeztu dute plataforma, sektoreko beste hainbat lagunen babesean. Filmak bai, baina aldarriak ere izan dira beraz 70. Donostiako zinemaldian.